lanak zailak izanen dira, iruzbide eraiki edo zabatu behar direlako. Obrak egiten diren bitartean altea da muga, largoita amajeratu jautsiko dute noizean behin. Hoxe bet, trebien. Erabiltzaileak pozik azpiegitura hobea izanen baita gero. Eba, on berra zea l'usage, hein? Ikusiko. Vu l'embouteillage... Hobeen pilaketa hainitz baita maiz. 2017 arte ezin izanen da nahi bezala ibili, baina prezioak ez dituzte apalduko. C'est bien dommage. C'est toujours embêtant. Bertzalde Donibane Lohizuneko hegoaldeko irteeran ordaintzen segitu beharko dugu, autetxiek ez baitute akordiorik lortu ordainlekuak entzeko, eta autobidea doakoa izateko, doako saiesbidea izan dezagun, Donibane Lohizuneko hegoaldeko eta iparraldeko irteeran artean. Urdazuri alderatu zuzenean joateko irteera berria eraikitzeko aukera ere galdu da. Hortako behar zen Urruñako peajoi kendu, hori zen lehenbiziko inbiarra, eta horren ondoren, bertze bat galdetu, berago, sepere eta azkainea buruat gateko. Hemen, hori baino arreta handiagoarekin gidatzea eskatzen dute.